Oraintxe bertan, Euskal Herrian interesgarrian iruditzen zaidan talde bat, Bloin da. Iruditzen zait, bai diskoan eta bai kontzertuetan lortzen dutela entzulearen barneko umea edo esnatzea. Eta iruditzen zait, edo behintzat nik entzuten ditudan talde gutxik lortzen dute hori. Aukeratuko dut azken urtean asko entzun dudan disko bat, Bartzelonako Marina Gerlopen Nekulla diskoa. Horrela oso nirikoa iruditzen zait eta erabiltzen dituen polirritmia eta ahots eroak harrapatzen naute. Erantzun hau emateko eskatut komodina eta bi aukeratuko ditut. Lehenik eta behin pandemia garaian asko obsesionatu ninduen abesti bat, Leonard Cohenenen You Want It Darker. Uste dut dela hilaurreko hilabetetan grabatu zuen abesti bat, eta ezakit momentuan nik uste dut zer oso sakona behar nuela eta abesti horrek eman zian. Eta gero bestalde, hautatu dut Oianeko Zuainetanen Domek Marinelaren hiltzea. Urte asko daramatzat abesti hori entzuten eta esango nuke inoiz ez nagoela nekatu. Eta gainera justo ibilbedirekin azken urtean eman dugun bira honekin lotzen dut, beraz oso berezia edo dobleki berezia da niretzako. Erantzun hau emateko pentsatut, azken aldian inteligentzia artifizialekin tonteatzen ari garen ez edo, ariketa moduan bai kanpoko musikarentzako eta bai nire musikarentzako jartzen dut olako filtro bat eta pentsatzen dut letra edo musika hau inteligentzia artifizialak egin dezake. Eta orduan horrek ematen dit, bide hortatik jarraitu dut. Eta Chill Mafia, Mursegok, Triggerrek eta Celestinok Katakrakentzako egindako Koljasen abestiak iruditzen zait duela letra super original bat eta inteligentzia artifizialak ez dukena inoiz idatziko, beraz hori aukeratzen. Pentsatu dut edo burura etorri zait Pascal Irigoyen, iruditzen zait musikari super karamaleoniko bat edo ezakit. Igual joaten naiz kontzertu batera jakin gabe ze talde dagoen eta Pascal dago beste instrumento batekin, baina iruditzen zait guztietan mantentzen duela kriston kriterio ona eta sentsibilitate handia. Naiz eta kotxean eta herrikotxean bai entzuten dituan CD-ak edo viniloak, egia egunerokoan streamingak egiten didala paper handiena. Uste dut hau igual izan zela azkarren pentsatu nuen erantzuna, Matadixe. Nik pertsonalki oso etxean sentitu nintzen, eta aparte tokia brutala da, bertako jendea super jatorra, eta beraz dudarik ez. Erantzun hau gehiago kostatu zait, ez aizkidalako tokiak etorri burura, sino ezaugarriak edo gustatzen zait hori. Hurbil ikusi dezakezun toki bat, edo hobeto esan da, artista hurbil ikusi dezakezun toki bat, gero ere azken bi urteetan edo hasi naiz gehiago baloratzen argi ekipo desenteak dituzten tokiak. Beraz, ezaugarri horiek lotuta edo, ondoria izan da, atabali izan daitekela toki guapo bat, hain zabala eta potentea. Erantzun hau kostatu zait asko, eta de hecho egon nintzen pixkat pentsatzen diskoak edo abestiak aldatzen, zu aldatzen zoazen nenean, uste dut ere erantzuna aldatzen dela, baina klaro, kontzertua momentu jakin batean eta zure personalitatearen momentu jakin batean ikusi duzunez, uste dut gero oroitzapena ez dela hainbeste aldatzen. Orduan, txapa horren ondoren, etorri zaizkianak izan dira 3. Lehenengoa, Silvia Pérez Cruzen kontzertu bat Baluarten, hor 3. hileran ikusi nuen, eta ez dakit. Gero nire laguna metxekin komentatzen nahiko kontzertu insuperablea iruditzen zaigu. De hecho, nik askotan sentitut beldurra edo Silviaren beste kontzertuetara joateko,
pentsatu dalako ez duelako, edo behintzat niretzako ez duelako hori superatuko. Bigarren kontzertua da Donostiako Antzokizarrean Elena Setienek Grande deizek eta Xabier Erkiziak Miranderen inguruan, edo Miranderen proiektuaren inguruan egin zuten kontzertua. Ametsekin batera joan nintzen, ez genuen inolako espektatibarik, inolako informaziorik, eta orduan kriston kontzertu hona izan zen, eta gainera hori, sorpresa zabarrapatu gintuenez, doble kontzertu hona. Eta gero, hirugarrena, Uso Popek Saran antolatu zuen Mugarri 25 kontzertua, iruditzen zait, edo ez dakit, behintzat niri olako kontzertuak oholtza gainean hainbeste artista eta hainbeste pertsona, edo miresten dituan pertsonak ikusita, behintzat ni motibatzen hau pila bat. Osea, sako jatzen hau atope eta sartzen zaizit kriston gogoak musika egiteko, edo, kontzertu hori gordetzen dut bihotzaren barruan. Bueno, ez dakit zehazki zein den, baina badakit dela Black Eyed Peasen, edo Elefunk, edo Monkey Business. Erosi dudan azken diskoa izan da Magi hoien arten Ari Biru, eta erantzun hau pentsatzerakoan konturatu nintzen behar bada lehen diskoak entzuten genituen nobedade gisa entzuteko etxean, edo diskoa deskubritzeko modu bat bezala, eta uste dut orain pixkat nik behintzat kontrako egiten dudala. Badakidanean diskoa gustoko dudala edo askotan entzun dudanean, erosten dut pixkat objektu hori etxean izateko asmo.